Gu metro kuadrokatik gatoz eta otsailaren 19an hementxe bertan Torrezabalen Galdakaon entsaiatutako eta ondo ondutako obra bat estrenatuko dugu, Bi baso batur deituko dena. Galdakaon ari gara sortzen, horretarako hainbat elkarrizketa egin ditugu, bertako eragileekin, lantzen ari garen gaiekin zerikusia duten eragileekin, eta ondoren abenduan lehenengo egonaldi luzea egin dugu, sorkuntza egonaldia, lehenengo material fisikoak, lehenengo, gidoia zehazten junden egonaldia izan da, eta Leister bueltatuko gara, obra aurreatua, osatzera eta amaitzera estreinaldi arte. Antzezlana bera, esaldi bakar batean laburbildu beharko bagenu, tratu txarren osteko alaitasuna aipatuko genuke, baino ondo inabartu behar da, ez garelako ari esaten gai horren inguruan alaitasuna dagonik, baizik eta trauma baten ostean nola umoreak eta alaitasunak lagundu aldioten pertsona bati berriro indartzen eta aurrera begiratzen. Animatu zaitezte, otsailaren 19an Bi baso batur estrenaldiaz gozatzera eta etorri ona Galdakaora, Galdakaokoak bazarete edo ez.